Euskadiko industriaren berrikuntza estrategiarekin bat eginik, 23-24 ikasturtean Mondragongo Eskola Politeknikoak ikerketa eta transferentziako aktibitatean lan handia egin du. Gure 10 ikerketa talde daude aitortuta bikaintasuneko ikerketa talde gisa. Horietatik 4 A motakoak dira, eta beste 6 B motakoak. Guztiek Eusko Jaurlaritzaren finantziaketa jaso dute gainera. Azpimarratu behar dugu gure ikertzaile dagoeneko 174 ikertramo lortu dituztela. Gainera, Ikerbasque Fundazioko 4 Research Fellow eta Research Professor bat dauzkagu. Hauetako 2, Ramon Ikajal eta Juan de la Cierva laguntzak ere badituzte. Azpimarratzekoa baita ere, gure Ikerbasque Fellowsetako 2 fundazioaren ebaluazio positiboa jaso dutela, eta Ikerbasque Associate izatera pasako direla aurten. Publikazioei dagokienez, ikasturte honetan, inpaktu aldizkarietan 119 argitalpen egin ditugu, inoiz lortu dugun kopururik altuena. Hauetako asko gure doktore gaien eskuti datoz. 23-24 ikasturtean, 33 doktorego tesi defendatu izan ziren, eta guztira 123 tesi eduki ditugu martxan. Hori guztia ez litzake posible izango administrazioen oinarrizko ikerketarako laguntzari gabe. Elkarteken azken deialdian adibidez, 24 proiektu onartu zizkiguten, eta horietako 2 lider gisa gainera. Horrek, 2,7 milioi eurotako aurrekontua suposatzen du hurrengo 2 urtetarako. Aurrez aipatu bezala, Hezkuntza Sailak ere lagundu du gure ikerketa aktibitatean. Izan ere, ikertalde 22-25 deialdian hainbat laguntza jaso izan ditugu ikerketa taldeen jardueretarako. Gipuzkoako Foru Aldundiko deialditan ere, €1 milioi baino gehiago eskuratu genituen deialdi lehiakorretan. Beste deialdi publiko batzuei begiratuta, ikusten dugu Europako deialditatik kanpoko diru-sarreren 25% lortu genuela. 33 proiektu aktibo izan genituen Europan eta horietako 2 guk lideratuta. Ikerlan ekin dugun aliantza estrategikoaren baitan ere, dauzkagun 4 ikerketa taldeek jarraitu dute hainbat proiektuetan kolaboratzen. Orokorrean, 23-24 ikasturtean, 19,1 milioi euroko aurrekontua izan genuen ikerketa eta transferentzia, eta baita ekintzailetza aktibitatetan lan egiteko. Ikerketa eta transferentzien arteko banaketa begiratzen badugu, 49% transferentziako proiektuetan izan da, eta beste 51% deialdi lehiakorretan. Kanpoko begirada aztertuz, beste urte batez, hainbat txosten eta rankingen arabera, enpresekin harreman estuena duen unibertsitatea izaten jarraitzen dugu. Eta nabarmentzen dute kanpo iturrietatik lortutako finanziazioa, eta baita ere kolaboratzaile industrialekin egindako argitalpen kopurua. 23-24 ikasturteko lorpen garrantzitsu bat irekin proiektuaren inaugurazioa izan da. Nazioarte mailan erreferente izan nahi duen proiektu bat da, non ekintzailetza teknologikoko proiektua garatuko diren. 6.000 metro garatuko espazio berri honetan, ekintzailetza industrialeko prototipoak kokatuko dira, eta gainera agente ezberdinen arteko kolaborazio gunea izango da. Ikasleen artean ekintzailetza sustatzen jarraitu dugu. Ekintza ezberdinen artean aipatzekoa da Industrial Sustainable Entrepreneurship Awards lehiaketaren edizio berria. 32 proiektu aurkeztu ziren, eta horietako 11 iritsi ziren finalera. Diziplina ezberdinetako proiektua jaso ziren, eta sariak lortu zituztenek ekintzailetza proiektuak aurrera eramaten saiatuko dira. Lehiaketa aurrera eramateko eskertzekoa da kolaboratzaileek eskainitako diru laguntzak. Ikerketa transferentzien urte oparo izan genuela esango nuke, eta aurten ere bide berdinean jarraituko dugu lanean.